Ona lehenengo hau nahi. Gaur ez zara etorri txankletak jantzita, zeren familiarekin jarri nuen zita, baina ederto gaude hementxe jarrita, negua joan da eta uda datortita. Bigarren hau nahi. Alde honik baote du alperkeriak, gezurrak omen dira aldien erdiak, sofan etzan da eta kliskatuz begiak, inbidia ematen du hain nire bizia. Ia, Peru, lehenengoa. Araban txapelketa badoa aurrera, pasatu nahiko nuke nik be finalera, seigarren noa orain hori egoera, Arabarren mundua jakizue hauxe da. Bigarrena. Berriz ere txapela Aramaiorantza, Oriolan izango da ez egin zalantza, bertzolarionak gara Aramaion antza, atera nahi dugu guk daukagun